Begira, oparia da, zuretzako da, orantxe emango dizut. Oparia da oso berezia Gontzal, bi arrazoi tarteko. Karibetik dator. Virginia! Zer, ezin da esan hori? Pista Zu nirekin batera, baina isilik. Vale. Ados? Berezia da, Gontzal, gutun badelako, eta eskutitza garai hauetan ez dira inbeste estilatzen. Mailak eta bai, guaz. Baina batez ere berezia da, eskutitzau idatzi duelako Joseba Sarrion handiak. Saio hasieran ere aipatu duzu, bere izena, denok ere badakigu idazlea aparta dela, eta gainera badu halako zera misteriotsu bat Sarrik, ez da bere inguruan. Gure kasara etortzeko azinela jakindakoan, propio, berariaz, idatzi nahi izan dizu, eta hau ez da broma, eskutitzau, gutun hau. Gustatuko litzeuke, Gontzal, oraintxe irakurriko bazenu, noski? Ez da gizarra, baina horrea, zenitza Sarri da, kategoriazko pertsona eta idazlea, artista. Ba, idatzi du zuretzako. Beharko bazenitu betaurrekoak ere hortxe dituzu. Bai, badezpada. Joseba, idazlea hondia, benetan artista. Umea ginela, Durangoko jesuiten ikastetxean historia sakratua ikasten genuen, eta matematika eta latina eta Espainiako historia, eta fisika eta latina, eta Espainiako literatura eta kimika, frantsesa eta formación del espíritu nacional eta ingelesa behar bada. Euskara, mendian errefuxiatutako hizkuntza zen, mendikoen urruntasuna eta atzerapenaren ezaugarria. Espainia, normalduta zegoen, naturarekin berdinduta, espainola ginela besterik imaginatzeko gauza ez ginela. Baina udaberri batean ikastetxeko urteroko jaian, Gontzalek, zinetokiko eszenatokira gitarra bat eskuan igo eta euskaraz abestu zituen bi kanta. Ez dakit zeintzuk ziren abestiak. Iparragirreren abesti bat eta abesti modernoaren bat igual. Inpresio egin zidan behintzat aintzinakoa zela eta aldi berean berria zela abesten zena. Gontzal Mendibili zor diot hori. Etorkizuna duen herri zahar batekoa garela konturatzen laguntzea. Eta Peli Landabururi eta Mikel Aboari eta Grabil Arestiri eta Julio Caro Barojari eta LCR-ko edo Mugimendu Komunistako militantei eta Txiki eta Otagiri. Eta Juan Antonio Aroma eta Marisa Barrenari. Eta Felipe Alainari. Eta non? Eta orduan Zamoran zeuden Julen Calzada eta Xabier Amurizari. Ni alfabetatze gau eskolara joaten hasi nintzen 16 urterekin sasoi honean. Edozein adin baita ona aukatu zaigun askatasuna berreskuratzeko. Eskerrak eman nahi dizkiot Gontzali estena hartara igotzeagatik orduan ukaziopean hilzorian zegoen euskararen alde eta eskerrak baita ere jarraitzeagatik. Abesten eta idazten, korrontearen kontra dirauen hizkuntza eta Euskal Herri honen alde, bape normala ez den, bape naturala ez den, eta euskaldunentzat bape onuragarri ez den Espainian. Niretzat, emozionantea. Nik Sarri daukat, ez dakit, txikitan ezagutu ginen, jasuitetan. Euskarik etzen egiten Durangon apenas. Eta gogoan daukat, nire Riko Andoni eta biok Andoni laguna, 10 urte euskan gugok, eta Santa Maria elizatik eskolarantza gindua zen, eta gizon heldu batek, ogerleko bi atera eta ogerleko bana eman zigun. Eta guarrituta, euskaraz genbiltzelako. Durangon ezen euskararik entzuten, da gure keistatxean gutxiago, ez? Orduan, guarrituta, begira, marrutekin. Hori zen nire lehenengo saria, euskaraz genbiltzelako, ez? Eta gero Sarrik egin didan hitzaurrea, liburu honetan, sakona esanguratsua, baita Bitor Kapanaganen laguna ere zen, eta lehen esan dut, druida, hori solgo druida, esaten zuen, gure Sarrik, bitxorren, Bitor hori zela ez, eta nik eskertzoka dut. Da berak egin duen lana da, hor dago, betirako izango da lana. Eta gaur ere beste opari bat heldu zaizu, kasu honetan gutun forman, Karibetik ez da broma. Ze abesti jozen dituen kontzertu hartan, kantari hartan? Bai, behitu bat. Benito kantatzen zuen kantu popular bat, Ama Eskondu.
Ama eskondu. Hori bat, beste ez dakit. Popularra, irrikoia ziren. Eta emanaldi horri eskerrantza, erabaki zuen sarrik, begira, hemen badago bide bat urratzeko, eta... Ba, ni ez dakit horrazen nintzen kantuan, eta sarri idazten ere hor txasiko zen, edo geretxoago, baina baitu, ze idazle bihurtu den, ez? Idazle handinetarikoa edo handinaz bada, ez? Barra xegatiko pari. Ze momentu politia.